Zakar jotzen duenean, kontrako haizea gai da edonor desorekatu eta geldiarazteko. Gogor jotzen duenean, kontrako haizea gai da belarrietatik sartu eta ideia sendoenak ere lausotzeko. Baina era berean, kontrako haizeak gure gihar guztiak koordinatzera derrigortzen gaitu. Gure oin, hanka eta enborrak korronteari aurre egiteko egokitzera, alegia. Kontrako haizeak arreta guztia bidean zentratzera garamatza. Urrats bakoitza tentu zematera. Ohartuko zineten, kontrako haizea ari du Europa zaharrean, eta oro har mundu zabalean. Kontrako haizea ari du jendarte berdinzaleak eraikitzen ari garenon aurka, herritar xeheon aurka bereziki. Eta Euskal Herrian ere hala da. Kontrako haizea dugu hemen eta orain. Kontrako haizea dugu beste behin. Izan ere, zenbat aldiz egon gara bidegurutze berdinean. Eta zenbat aldiz jakin izan dugu begirada altxatzen eta martxa berriz abiatzen. Ez gatoz hutsetik. Guk, utopikook, ekarriko dugu Euskal Herriaren askatasuna. Galdera da. Eta orain, zer egin? Iparra argi dugu. Burujabetza osoa nahi dugu. Jendarte justu, parekide eta berdinzalea eskuratzeko. Eta bide luzea dugu aurretik, bai. Baina bide hori urratzen ari gara dagoeneko. Egunero ari gara independentziarako baldintzak sortzen, pausoz pauso eta mailaz maila. Kontrako haizea gogor jotzen hasi den honetan, herri honek bere gorpuzkera egokitu behar du. Inertzia neoliberal, autonomista eta konformistak alboratu behar ditu. Eta herri gisa eman behar ditu hurrengo urratsak. 3. eraldaketa nazionalerako pausuak, alegia. Hirugarren susperraldi honetarako, batetik, Euskal Herriari atxikitutako identitate komunitarioa bizi berritu behar dugu. Eta bestetik, politika publiko eraldatzaileak posible egiteko tresnak eskuratu behar ditugu. Nola? Herri gisa, elkarrizketa nazionalaren bidez. Akordioak eginez nazio eraikuntzaren aldeko eragile sozial, politiko eta ekonomikoekin. Eta mugimenduan, bizirik dagoen herri honen taupadei arreta zentzunez. Herri hau, inertzietatik askatzeko beraz, gehiago izan behar dugu. Gehiengoaren alde, gehiengoak osatu eta gehiago egin behar dugu. Amaitu da gure burua mugatzeko garaia. Amaitu da aspirazioak azpiratzeko garaia. Herri honen historian etapa berri bat idazteko ardura dugu. Eta haizearen kontra bada ere, egingo dugu.